Mikel, egia da zuk veterinaritza ikasi nahi zenula, albait. Bai, bai, egia da, txikitan bai. Animalizalea amorratua zea. Animalizalea, bai. Guri esan digute umetan, mota guztietako animaliak eramaten zenituela etxera. Bai. Usoak, ilkerrak, tortokak, sugeak. Zireunak, bai, bai. Zergatik, ba, bueno, ba, ez dakit, ba, guztoko nituelako. Eta zireuna pilo bat zegoazen, ermuan, eta etxera, eraman, karo, amak esatzen zuten, eta honekin sei de montre ingo. Ja, zuk zen eizten, ba, maskota moduan, zireuna edo? Zireuna zer? Maskota moduan edo? Bueno, etxean, egoan, hor landare batian, hor zegoan, eta hor zegoan. Etxera, eraman, eta... Aurkituko izute mendik animali den bat, bale, gaur etxera eraman. Bale, hartu zen. Zer amak esango. Zer gertatu zen gero, losada? Zireunakin? Ez, zure bokazioarekin. Ba, ez dakit, nik ez dut sekula aktore izan nahi, eh? Ez, hau nire amaren errua izan zen. Ba, ez nintzen oso ikasle ona, eta berak, pentsabe ban, ba, bueno. Normalean beti da kontrakoa. Ba, bitxu. Semeak nahi du aktore izan eta gurasoek ez? Bai, normalean oran, baina ama zen, amater moduan egoten zen errua, bai, antzerkiz egiten. Julen Antxon, barkatu, eh? Ari, bai. Ez que hemen aurkituet gauza bat. Piperra da? Ez. Zendek, zendek karri kondoi bat programa ontara olakoa. Baina nondik atera duzu? Hortik zeon, Luisen ingurua. Luisen ingurua? Luis, zurea! Zurea! Luis, baina zato, programa egiten ari gara, Luis. Kadukauta dao. Ari gara? Nik uste Luisen adara, porque... Zumaskotak, zurine. 2006an kadukau zan. Bai. Zurine, barkatu. Ez berria. Zurine. Gorri dao. Zurine, egin nahi diogu Mikel Osadari hemen elkarrizketa bat, ari ginen berea urtzaroaz. Ama, antzerkoa egiten zen. Bai. Eta amak bideratu zintuen, nola bai? Bai, bera petxa eban, ba, bueno, antzerkoan asko ikasten dela, asko irakurri egiten da. Eira. Gero zure arropak eta danak eukibiozuz beti batutak eta ondo horretak. Alegia, zuzentzeko modua izan zen, hasta dira antzerkian. Bai, bai, hori pentsa eban. Nahi zuen antzerkia ez bakarri zure ogibide bezala, baizik eta zure bizi modurako antzerkia nahi zuen, ezta? Amak, kasi eta orden pixka bat eta... Ogibide moduan uste dut zebala nahi baina. Ez zaio oso baizkia atera, Mari?